Udako gauetan, Galiziako kostaldeko uretan, bioluminiszentzia gertaera bitxiak ikusi ahal izaten dira. Hau da, argia ematen duten izaki bizidunak uretan. Behar bezala hundituta ikusi ahal izango bagenu fenomeno hau, ikusiko genuke dinoflagelatuen taldeko zelula bakarreko alga mikroskopikoek eragiten dutela. Gehienak Noctiluca scintillans espeziekoak dira. Alga horiek barruan besikula bat dute, oksidatzen denean segundo zati batez dizdira egiten duen molekula batekin. Zelula bakoitzean dauden besikula horien guztien argitze koordinatuari esker eta zelula asko batzen direnean sortzen da guk ikusi ahal dugun luminiszentzia hori. Luminiszentziaren abantailak, baina zein da dinoflagelatuen adaptazio honen zentzu biologikoa? Zergatia ulertzeko, bere harrapariak aztertu behar dira. Bere harrapariak zooplanktona osatzen duten krustazeo txikiak izaten dira, nagusiki gorputz gardena duten kopepodoak. Baina alga luminiszenteak jatean, kopepodoen gorputza ere argitsua bilakatzen da. Noctiluca zelulek jarraitu egiten baitute bere barruan dizdira egiten. Eta hain deigarria izatea planktonaren osagaia izanik eta gainera katetrofikoaren erpinean egon barik ez da bat ere komenigarria. Bere harrapariak argitsu bihurtzearekin algek benetako alarma bihurtzen dituzte. Laguntza etortzeko alarma. Dinoflagelatuek probetxua ateratzen dute bioluminiszentziaz. Izan ere, horri esker, euren harrapariak ikusgarri bilakatzen dituzte, eta haien harraparientzako begien biztan geratzen dira. Sentitzen dira mutil, ik ez duk ondorengorik izango. Dinoflagelatu hauek beraz zeharkako moldatze estrategia erabiltzen dute. Zientzialari batzuek lapurren kontrako alarma deitu diote estrategia horri, beren harraparien harrapariak erakartzeko gaitasuna daukatelako. Horrela, bioluminiszentziaren erabilpena azalduta geratuko litzateke. Euren harrapariek evoluziorako prezio oso garestia ordaindu beharko dute. Prezio ordainezina, egia esan. I wanna dance.